musika hizkuntza badala, eta hizkuntza artistiko bat, hizkuntza bat transmititzen dituena ahoz eta hitzez igual ezin dituen transmitidu gauza batzuk. Modu batera edo bestera konpartitzeko hizkuntza bada. Kontzertu bat emanaldi baten hauen ikuslei transmititzeko nire ideiak musikaren bitartez edo nire mozio batzuk. Niri betetzen hau musikak, dudabarik hor dekot grina hori, eta batzuetan naiz eta gogorik ezeukin biharrezen sentitzen dut berriz bueltatzeko musikara eta horre murgiltzeko, ez? Apur bat ezinbestien harrapatuten hau musikan, ez? Orduen gauza natural bat izen da nire bizitza musika. Eta beti lagunduzte. Eta gero momentu baten erabaki neban, nire bide izango zala. Ez dakit nola arte ero zelan, baina hori izango zala nire bide. Sormen ibilbideen, ezinbestien tradizioek eukin dago, esango neuke, pixu gehiena. Barruen nik dudan gehiena da nire herriko musika. Ze hori umetatik jaso dut eta hori ezinbestien hori nire barruen dago. Hori urten egiten da. Eta momentu batzuetan, ez dakit, dudan jartzen dozu tradizioan dekoguzen elementu horiek musikalak baliagarriak izango dien ero ez sormenerako nik uste baietz. Iturri emankorrena eta hoberena da jazzetik datorren formazio improvisatzeko, ez? Iturri hori da, Eta hortik edan bida, ez da derrigorrez hortik edan bidar, baina hortik edatea interesgarria da, gero zuk hor jaso duzun hizkuntza hori gero zuk erabilia izeteko zure zuzeneko emanaldietan, ez? Zure bateko improvisazioetan eta zure konposizioak gero plazaratzeko, ez? Plazaratzeko orduan, ero zuzenean jotzeko orduan. Heldu zan momentu bat, erabaki behar nuela nire ogibidea, ez? Eta orduen aukera nituen musika bidetik jotzea eta horan hasi nintzen irakasle lanetan. Baina ni banekien hori izango zala parte bat, nire bizitza musikaren atal bat, ziur aski erdigunea izango zala irakasle izate, hori banekien gaztetatik. Hor, da lehenengo parteko bigarren buelta, bakizu zelan, sabiz jarretzen melodiaz? Gutxi gora bera? Hor dau, bigarren partera saltua. Hor den bizu fil bat hor, Venga. Nik gero jartzen ditudanien ikasle batekin, ikasliekin harremanak eta musika irakasteko orduan, nik jartzen duaz plano desberdinek. Batetik musika hizkuntza, oinarrizko hizkuntzan elementuek horrek transmititzi. Orduen teknika oso garrantzitsua da, teknika egoki bat erakustie umiei, aldi berien teknikarekin batera oinarri musikalak, erritmikoak, oinarri melodikoak eta tartean gerora ere oinarri harmonikoak horrek saiatu transmititzen.
Garrantzitsuena, badakigu guk mugitzen ditugun ikaslien kopuru gehienak datosona beste beren formazio orokorrerako gehigarri bat izango da ikasketa musikala, ez dauki eskolan gehigarri hori, edo badauki baina oso gitxi, orduen hemen horren bila datoz, gehigarri horren bile. Eta musikiko eskainilike, asko ume baten garapenien. Orduen, oso ondo, Mari, izenik apura guzia hori. Aina, horatu, 10 lau, baina lau honetan akruza. Ja. Vale, hasi zu. Vale, ya está. Fenómeno. Precioso, oye. ¿Has visto? Oso ondo. Ama zuretzat ekarri ditu liliak, zuri pentsatuz hautatu ditu xuriak, bertzeok aldiz kolorez gorri biziak, zuretzat dutan maitasuna iduria. Niretzat helburu izango litzateke, nik egin dudan musika hori edo konposatu ditudan kanta horiek, nire taldekideek eurek barneratzi kantu hori eta beri egitie kanta hori, musika hori. Nik eurekin partekatu alizetako eta sormen prozesu horreri bukaera bat emateko, Sustraiak adarretan proiektu honen jatorria, apur bat, nik esango nuke apur bat bueltatu nazela eta horre lehen 2002an Amaron proiektu horrela barrido begira bat eman dutzet eta apur bat da berreskuratzi hor beti barruan eukin dudan gure musika herrikoiarekiko hordeko guzen elementu musikalak eta erritmikoak eta melodikoak gaur egun sorkuntzarako baliagarriak direla oraindik. Zean jaritzazu lehortzeko zapiak, isuritako malkoz, denak busti baitira. Zean jaritzazu lehortzeko zapiak, itxasoa